Leprekaun egunean berdez jantzita ez zaudenean eta atzimur egiten dizutenean. Estropezu egiten duzunean eta honen ondorioz lurrera jausten zarenean. Zauri bat daukazunean eta medikura zoazenean. Stop, baina zer daukat egoera guzti hauek amankomunean? Mina! Mina gure gorputzean, ondo eta gora zerbait ohartarazteko dugun defentsena. Sentimentatze milioi sentitzen dugu lehen baino lehen mina eragiten guzteko eta lesioak saihesteko. Min mota asko daude eta hauek eboluzio denboran, minaren kokapenaren eta minaren etiologiaren arabera zailkatu egiten dira. Lehenengo eboluzio denboraren arabera daude minak aztertuko ditugu. Lehenengo mina min kronikoa da. Min kronikoa 3 hilabete baino gehiago irauten duenean da. Adibidez, artritiza. Gero daukagu min akutua. Min akutua da min hau 2 aste baino gutxiago irauten duenean. Adibidez, adinetako mina. Minaren kokapena, orain ezagatuko dut min somatikoa. Sortuta dagoen arrazan ezur atal egunetako aktibazioaren eragindako min. Organoen guretako ezetan distentzioak egoten direnean. Minaren etiologiaren arabera. Nosiseptikoa, hau da mikrosiseptikoa. Bizkar ezurraren bidean zehar gertatzen den mina da. Honen adibide bat da zulaketa, hau da injekzioa. Neuropatikoa, nerviosistemako lezio zuzena. Min jarraikoa. Azkenengo ezaugarria da, bebai, min gutxiko estimuluen aurrean gertatzen dela. Adibidez, minbizia. Ordu batzuk geroago, Hau, Mina mentala da, Lidia. hori gira da. Bai noski, harrigarria bada ere, mina burkien sortutako sentsazio bat da. Mina organ horrek sortzen dituen seinaleak besterik ez dira. Eta horregatik mina ezin da neurtu, ezin dastatu mina ez dagoenetan. Boa, niri hau min asko mandit. ez da zer izan, Noa. Orduan zergaitik ni daukatzu baino min gehiago? Ez da normala. Denborarekin mina kontrolatzen ikatzezagu. Eta horregatik pertsona bakoitzak modu ezberdin batean erantzuten du lezio bati. Laburbilduz, mina defentsa mekanismo bat da, naiz eta Minak batzuetan sufriarazten digun, azken finean gu babesteko dago. Eskerrik asko!